momentu honetan beste gizarte seguratza daukan beste prestakuntza bat, aitatasuna. Hori referentzia handia da, Espainiak eta horrekin Euskal Herria delako zera arlo horretan aurrepaso importante eman duen herrialdea. Nortzu dira zera hori onuraduna? Gizone, berdin dio zera hori biologiko bere semea den, edo zera adoptatu izan den, edo berdin dio. Beraie daukaten eskubide berbera, berdin dio bere kabuz egiten duen lan autonomoa delako, edo zera hori beste batentzen lan egiten duen badu. Amak kasuan. Zein da iraupena? 16 aste. 16 aste eta bai, lehenengo asteak batera hartu behar duelako amarekin, Eta beste 10 aste, bere alde hartuko, bere konbenintziarako hartuko ditu, eta askotan egiten duten gurasoak dira, haien artean txandakatzen dira.